Laurdenetarako txartela lortu duzu, kostata, baina lortuta, ezta? Bai, eskerrik asko. Azkenean partidua ez da oso ona izan, baina garrantzitsuena irabaztea izan zen, da, eta jazta. Lehenengo zatian defentsan justo samarritu zarete, erasoan ere zeriten oso eroso sentitzen, ez dakit, nola joan da partidua? Nik uste dut urduritasuna edo ez dakit buruan ganeukan bakarrik irabaztea, laurdenetara iristea, eta nik uste dut hori urduritasuna eta ez dakit, gogo gehiegi edo ez dakit. Baina, garrantzitsuena hori da, eta irabazi dugu eta listo. Eta listo. Eta nola ikusten duzun taldea, atorrena erako? Frantziaren aurka jolastuko dugu, oroitzapen nahiko txarrak dauzkagu Frantziaren kontra, eta nik uste dut indartxoterako garela, eta semifinal batzuk, joko olimpiko semifinal batzuk jolasten ditugu, eta oso garrantzitsua da, nik uste dut indartxo eta gogo handiekin aterako garela. Taldea nekatuta dago, gogotsu dago, nola dago taldea? Pixkat nekatuta agian, baina azkenean pentsatzen duzu semifinal batzutara llegatzea, eta hori indar gehiago ematen dizkizu. Zorionak. Mila esker.